Gaurko kiroletik saioan Ana Iturria dugu gurekin, Erroibide taldeko presidenta eta ba nola ez, ba saskibaloiaz hitz egingo dugu datozen minutuetan. Kaixo Ana. Kaixo egunon. Bueno, kontaiguzu pixka bat, nolakoa da momentu honetan Erroibide taldeak bizi duen egoera? Ba, momentu honetan oso momentu goxua da guretzako, zen eta jende asko etorri da saskibaloia praktikatzera. Ez dakigu zer gertatu den, baina kluba hunditu da pilo bat. Orduan oso eroso gaude eta oso gustora. Orain 2019-2020 denboraldian murgildurik zaudete, ondo hasi da beraz, ezta? Bai, oso ondo hasi gara, orain gara 11 ekipo, 11 talde. Eta dauzkagu taldeak ja jende asko dauzkala eta bueno, ia 150 pertsona gaude ia jolasten. Osea, oso ondo. Eta denboraldia ondo doa, jende guztia dago oso eroso eta jende guztia gustatzen zaio pilo bat egitea saskibaloia praktikatzea eta guzti hori eta orduan ondo gaude. Eta gabonetan ez dakit ba atxeden aldirik hartu duzuen edo ba rutinarekin jarraitu duzuen? Jarraitu rutinarekin, bai. Gainera, aurten ere prestatu dugu gabonetako torneoa, eta orduan egon gara hor astean zehar egon dira entrenamentuekin, eta gero asteburutan egon gara hor jende guztia ikusten partiduak. Egon gara Artalekuan hiru egun osoak, goizeko 9:00-tik arratsaldeko 9:00 terdira arte, eta gero egon gara baita ere azken portun egun batean, osea, asteburuak ere saskibaloizko patuak. Bai, eta ez dakit denboraldi honetan ba berrikuntzaren bat izan duzuen, hori komentatu didazu dauzkazuen taldeak, baina ez dakit horrela ba zerbait berria duzuen. Bai, oso kontentu gaude, eta aurten ja lortu dugu izatea nesken sekzio osoa. Ja dauzkagu infantila, kadeteak, juniorrak, seniorrak ja gaude, bueno, primeran. Guretzako oso lorpen handia izan da, hau, izatea emakumezkoen sekzio osoa. Bai, hori galdetu behar nizun ere, emakumezkoen egoera kirolean ba nola ikusten duzun, ea ikusten duzun, ba pixkanaka pausuak ematen ari doazen. Bueno, guretzako emakumezkoen sekzioa zaila zen, zen eta hemen daukagu talde bat, gure herri ondoan, dauzkala gu baino lehenagotik sekzio hori, eta orduan guretzako zaila izan da lortzea dena. Baina guk uste dugu, guk dauzkagun neskak oso eroso daudela, eta jendearekin oso ondo moldatzen dira beraien artean. Orduan hori, azkenean, beste neskak ekartzea errazago egiten zaigu. Claro, eta gero ba neskez gainera eta mutilen kategoriez gainera ere, ba eskola duzue hor jokalari txikiekin, horiek azkenean ba klubaren etorkizuna dira, ez? Bai, gainera bueno, hori da eskola da guretzako oso politia, eta ikusten duzu nola egoten diren hor umeek korrika batera eta bestera iaia ezer jakin gabe eta ikasten eta nahi dute beraiek ikastea. Eta egun batzuk egon dira hor gurasoekin jolasten eta handiekin, eta oso polita da beraie ikustea. Pixka bat dalio bat, egoten dira como apoio sin cabeza korrika batera eta bestera, baina oso polita. Bai, hori polita izango dela imaginatzen dut. Eta gero ez dakit, datozen hilabeteetara begira, ba, itzordu garrantzitsurik duzuen, edo data ipagarririk. Bueno, asteburu honetan daukagu gizonezko kadete rendimentuko taldea eta jolastu behar du Final Four. Beraiek daude rendimentuan eta posible dute igotzea Liga Baska. Ta orduan asteburu honetan ikusiko dugu zer gertatuko den beraiekin. Beraiek oso kontentu daude, oso pozik, eta guk ere bai beraiek ikusten hain ondo daudela. Bai, eta gero ba hori, hilabetek aurrera eginara, San Martzialetan jartzen gara, eta hor hiru hitzaldia, hitzordu hori duzu ez, hitzordu garrantzitsua izango da zuentzat. Bai, mutilei gustatzen zaie pilo bat, Hirubide-Hiru, eta guretzako azkenean da pixka bat kalera eramatea.
saskibaloia, eta kalean ikustea, ba, jendea pasatzen da, nola pasatzen da hortikan, ikustea dagola saskibaloi talde bat Irunen, eta nola jolasten dute, eta oso polita da beraiek ikustea. Gainera, nik uste hor kalean, nola hiru bider hiru jolasten den, joko ezberdina da. Eta agian ematen du pixka bat impresionanteagoa, eta jende ikusteko oso ondo. Oso ondo. Eta denboraldi amaierara begira zeintzuk dira zuen helburuak? Ba, ez dugu helbururik horrela. Azkenean, diru helburua hori, aber lortzen dugu daukagun diruarekin amairera iristea, baina helburik handirik ez, jende guztia ondo egotea, eroso egotea, eta guk ere eroso egotea. Eta ikustea nola ondo dauden hor saskibaloira jolasten. Gero elkarrizketaren hasieran komentatu didazu, ba, hori, orain saskibaloia ematen du pixkan modan jartzen ari dela, ez? Bai, telebistan, nik uste telebistan nola hasi den ikusten saskibaloia, jendea ez daki zer gertatu den, jende gaztean agian pixka bat frogatzeko nahia edo olako zerbait, eta gero bai izan duguna, ba, aspaldi klubean jolasten zuen jendea bueltatu egin dela. Ordan ikusi dugu seniorren taldeetan derrepente agertu direla erroibiden jolasten zuten kadeteetan eta hori, eta guretzako oso pozgarria da hori baita ere ikustea bueltatzen direla. Bai, imaginatzen dut, eta elkarrizketarekin amaitzeko, ez dakit, azkenean kirola praktikatzea, ba, badakigu soberan onuragarria dela, baina zergatik, ez dakit, konbentzituko zenuk ez du jendea edo ba, saskibaloia probatzera animatzeko? Ba, gure ustez, kirol kompletoa da, zen eta naiz eta kirola praktikatzeaz gain, agilitate mentala ere behar da praktikatzeko, zen eta zu zaudenean ez zaude bakarrik kanpoan, zaude lagunekin, eta ikusi behar da zer den momentu horretan zer den beharrezkoa edo zer den hoberena. Eta orduan hori baita ere behar duzu hori, eta gero laguntasuna. Azkenean zu ondo ez baldin bazaude besteak ez dira ondo egongo, eta gure ustez oso kompletoa da. Bai, ba, honekin guztiarekin gelditzen gara, Ana, saskibaloiaren abantaiaekin, eta ba, hori, Herribide taldearen pausoak gertutik jarraituko ditugu, eskerrik asko gurera etortzagatik. Eskerrik asko zuei. Perfecto.